Mila bederatzerun eta hoeta amaseiko urriaren zazpian eratu zen lehenengo Euskoi jaurlaitza. Euskal Erkidegoaren askatasunen aldeko borrokatik jaio zen. Euskoi jaurlaitzak abian jarri zuen gaur egun ezagutzen dugun Euskadiren erakundetzea. Gerra eta diktadura pairatu zituen, ikusitzuen nola kendu zioten autogobernua, indarrez, Bizirik mantendu zuen gure herriaren ordezkaritza eta ahotsa munduan. Diktadura eta erbesteko urteen ondoren, Gernikako estatutua onartzearen ondorioz, mila bederatzeroen eta larogeikoa pirilaren bederatzean berriro jarri zen martxan, demokrazian, eusko jaurlaitza berria. Gaur, berrogei urte betetzen ditu. Lau amarkada hauetan zehar, gure erakundek babesa eta ongizatea bermatu digute. Gaur ustekabean une latzak bizi ditugu. Mundu mailako osasun krisi honetan murgilduta autogobernuaren erakundeen garrantzia zo gara. Osakidetza, ertzaintza, euskal hezkuntza eredua, gizarte babeserako sistema, ekonomia ituna. Urte hurren honek geure historias jabetzeko aukera ematen digu. Gure aurrekoen ahalegin eta konpromisoaz zailtasunak gainditzeko dugun gaitasunaz. Desberdintasunen gainetik indarrak elkartzeak duen garrantziaz. Gaur, lehendakari guztien eta haien zailburuen ekarpena aitortzen dugu, baita autogobernuaren erakundeen bidez zerbitzu publikoa eskaini duten profesional guztiena ere. 2008ko apirilaren bederatzia egun egokia da egindako bidea aitortzeko eta etorkizun hobea eraikitzen jarraitzeko. Euskadi irekiago, aurreratuago, solidarioago eta bidezkoago bat eraikitzeko. Eskerrik asko. El 7 de octubre de 1936 se constituyó el primer gobierno vasco. Nacía de la lucha por las libertades del pueblo vasco. El gobierno puso en marcha la institucionalización de la Euskadi que hoy conocemos. Padeció la guerra y la dictadura, sufrió la supresión por la fuerza del autogobierno, mantuvo viva la representación y la voz del pueblo vasco en el mundo. Tras años de dictadura y exilio, tras la aprobación del Estatuto de Guernica, el 9 de abril de 1980 volvió a ponerse en marcha en democracia el nuevo gobierno vasco. Hoy cumple 40 años. A lo largo de estas cuatro décadas, nuestras instituciones nos han ofrecido protección y bienestar. Hoy vivimos tiempos de insólita y profunda dificultad. En esta coyuntura de crisis sanitaria global, podemos entender en toda su dimensión la importancia de contar con instituciones como Sakideza o la nuestro sistema educativo o de protección social, el concierto económico. Este aniversario nos ayuda a tomar conciencia de nuestra propia historia, el valor de la entrega y el compromiso de quienes nos precedieron, nuestra capacidad para superar las adversidades, la importancia de unir fuerzas por encima de las diferencias. Hoy reconocemos la contribución de los Lendakaris, sus consejeras y consejeros, de todas las personas profesionales que han ofrecido su servicio público a través de las instituciones del autogobierno vasco. El 9 de abril de 2020 es un día para reconocer el camino recorrido y seguir construyendo un futuro mejor, una Euskadi más abierta, avanzada, solidaria y justa. Es que Ricasco.